Bueno, hiru musika talde aukeratukot, ze bate aukeratzi asko kosta ezta. Bueno, hiruaz bemoz geratzena, ze aukeratuko eran estilo bakotxetik musika talde bat, baina, bueno, zeo zela nire bizitxi markara bene hiru talde esango txuaz, hiru euskal talde, eta izango zin rip, berritxarrak eta bap. Bueno, hemen kanpoa jugona, atzerriko disko bat aukeratukot, eta izango zen King for a Day. Faino Mortaldin disko bat, 1985ko diska bat, eta hau disko aukeratzen dut, zen itzako izan zen, neure, ez da izan esan, musikin ikuspegixe aldatu, ero, bueno, bizkat, musikin espektru iraiztan diska bat izan zen, zen nik ordura hartzen zuten eban, rock taldik, ero, metal taldik, ero, baina danak izu zen palo hartinetik, bueno. Eta honek, ez da, honeaz deskubri nuen, rock talde batek aldabela musika estilo gexean, eta segi rock talde bat izaten, ez? Eta bizkat, barrun topan eban, bai funkize, bai soule, bai asik, eta izan zen, nire egun esplosioi bat, eta hor txatxik aukeratzen. Bueno, guztoko kanta bat aukeratzi, oso batzen gazta, ze kanta askoak oso guztokut izenak, eta erabakirot, nik etxeoten musika estilutatik kanporan kanta bat aukeratzi, aukeratu Mikel Lauan kanta bat, eta nahiz eta kanta tristi izan, niri momentu askotan kistonin jarra mostan kanta bat izan dalako, eta aukeratukot iesa zilegi balitz. Bueno, dut taldin hor non baita bestixe aukeratukot, gaina, bueno, uter taldiaz versionatzen dagoen kanta bata, kanti beran, letri beran orokortasunik guztaren gazta, baina, bueno, justo zati bat aukezean da bena. Ez badiogu neurria hartzen aurrean dugunari, neurria berak hartuko digu, eta ibiliko gara atzetik galdurik hor non bait. Orduan, bueno, nitzako esan nahi handi xauken esaldi bata, o testu bata, eta horre txatxik. Bueno, aukeratukot, abeslari bat, gitarra jole bat eta baterei jole bat. Abeslari borun, Mike Patton. Nitzako Mike Patton eta auken bai registru, bai kantateko era desberdinak, zelan defendiuten daen estuxutik kanpo zuzeni be bai, da asko transmituten daen tipo bat eta asko mirezte duten tipo bat. Iristen gazta makina utzerala kantaten eta beti izan da nire referentitako bat. Gero, gitarra jole bi aukeratuko txuaz, etxea etorriko na, eta bat izango era Keu Agirretxea, ondarrotarra, neure gitarrako irakasle izan zen, bizitza guztin. Eta, bueno, ni musikan ibiltzin kulpin zati bat beranara, orduan, zelan ez, Keu Agirretxea. Eta beste gitarrista bat aukeratukot, on urria bat horriko nahon dion, eta Kepa Arakistain aukeratukot, gaur egun neu askoten dena Braulio taldin, eta, bueno, Norman eta beste hainbat proiektutan ibilirana. Eta Kepa aukeratzen dut, Kepa aukelako gitarri joteko era berezi bat, eta oso pertsonalara. Orduan nitzako musiko baten hori pertsonalidade eukitzi oso gatxera eta Kepa auke. Orduan Kepa aukeratzen dut. Eta baterista morun, euskal baterista morun, Mikel Abrego aukeratuko neuke, bapeko bat eixi. Bai biran trajekto xiatxik, bai joteko eriatxik, eta asko guztaren gaztan baterista bat alako, eta hoxe, eurak izango zen. Kalin aurikularrak entzun bibarot, streamingetik entzuten dut, ero MP3-in, mogein dakate musiki, o estelan Bandcamp eta Spotify, eta Spotify ez dut gexeirik ibiltzen, baina Bandcampetik eta bastante tiraten dut. Eta gero etxin, erosinoan aparato bat daukena vinilu, CD eta kaseta, eta, bueno, guk uterreaz eta batean dagoenez vinilun eta gure estilun kasetak eta beruten dizunez, egiz esan, bizkat danetik entzuten dut. Baina, gexa entzuten dut streamingetik, bestin baino. Baina, bueno, egiz esan, bai kaseta konsumiten dut, bai CD konsumiten dut eta vinilu, bai. Horre txeat irakot, eta Portuko Rampat horriko na. Gu Portuko Rampan urtetan ibilga bai kontzertu lotzen, bai joten, eta, bueno, azkain etxinga ez, baina egiz esan, gero Euskal Herriko, gu gaztetxe eta toki bastante underground eta mogiten ga, orduan nibentzean dut giro honaran erosetok itxan guztuan goazela. Egiz esan, izango netzun giro honaran erosetoki. Nina tipo bat, ez totzat, sonidu hona eukitxite gustaten gazta, baina nik ez dena jarrera hon bat ikusten marot, eta giro hon bat
niri gexa betet ez da horrek, isati baino giro hotz bat sonido honaz. Orduan giro hona eta konexio joan bat sortzen da nero zetoki. Azkena rock festivaleko 10. urte hurrena, txarto espanabil, egun bardinen euki gendu zuberti ikusteko Queens of Stone Age, Primus, Bad Brains, Clutch, ikusi gendu danak arrapaladan alkarren atzetik, eta nik hortik urten egan, ez da izena esplika, baina urten egan, urrengo unien ondion egan, saltoka emozin joiaz. Hor duda takat, kasetak izan zin, ondarruko zurrumurru musikaren da, justo neure etxeko algun egan, eta duda takat, baina biren arten dagatu di. Da, EH Zukarran Garaien laberintoan, ero Fermin Muguruzan Brigadistak Sound System. Ez da, bixetako bat, Bananasen vinilu, erosiroten azkana. Eta gero, interkanbizuken jot geure diskuke bon eta holan, eta azkana gartirotenak izan di, rodeon azkana, eta etxekalten norda norbera.